Argiaren podcastak. BTN, berezkoa eta naturala bideo podcasta. Kultur munduko jendea eta aktualitateko gai randomak. Aner Euskitze, Oiana Arana eta Ize Aranak aurkeztuta BTN, bi astelenean behin argia.eusen eta plataforma guztietan. Hau, oroimen histerikoa da. Historia diren istorioek txoratzen gaituztenon podcasta. Ez dakit ze hizkuntzatan agurtu behar zaitudan. Pentsatu dut bonjorno nagoreta esaten astea eta horrela igual jendeak ez duela nabarituko hasi ez dagoenik hemen eta beste ahots badenik. Ze iruditzen? Ondo, baina igual aloha, Hawaiitik, zer gaur Hawaien sortu zen elementu bat ez itzingo dugu. Ja pistak ematen, ez? Bai. Bueno, udarako edizioa hasten da. Bai. Alper edizioa, Alper Edition. Bai. Hasi da horren demostraziorik onena. Alperkeria oso ondo barneratu du eta hori eta ez azaldu gaur. Erabaki du, gaina esango dugu behan dagoela. Erabaki du erredakzioan gelditzea, udara da, ez noa, eta punto eginzuk, eta gainera eginzuk bi gauzak. Zenik abisatu nahi dut, jarretzen dudala teknikoa izaten, naiz da hotxa jarri. Hori da. Bueno, berak esan du, punto da, izaki mitologikoa, ahotsa badaukana, bueno, ez dakigu ahotsa daukan, edo adimen artifizialaren bidez. Posible. Ahotsa eta gorputza ere badaukazu, eta gorputza horrekin surf egiten dezula. Pista gehiegi, Agian. Bueno, agian hori ere gezurra da, baina... Hori ere adimen artifizialarekin egiten dezu. Surf egiten saiatzen, hasi naiz. Esan bezala, surflari ia profesionala da, eta horregatik, gaiontaz hitz egiteko ezin genuen hori ez, persona hoberik topatu. Beraz, surfa. Bai, surfa eta surfa egiteko elementu nahiko beharrezkoa, neoprenozko trajea, erosantzia. Lehenengo taula. Taula beharrezkoa. Beharrezkoena. Bai. Baina horrek ez daka grazi berezirik. Eta gainera, bueno, neoprenozko trajeaz hitz egingo dugu, baina neoprenozko jantzia ere asmatu zuen gizonaz, eta pixka bat behari buruz hitz egiten hasiko gera. Jack O'Neill da, ez dakit ezautzen duzuen O'Neill marka. Nik marka ezautzen nuen da, hau irakurrita jakin dut. Berak, sortu zuen. Bueno, pentsatzen nuen norbait izango zela, baina nik marka garesti pijo bat bezala... Ez? Bueno. Baina ikustatzean historia politagoa daukala. Bai. Kontua da, bere biografiatxo azkar batean, Jack O'Neill Denverren, Coloradon, jaio zen estatu batuetan, 1923an, oindela 100 bat urte, eta oindela 75 urte San Francisco finkatu zen, eta hasi zen itsasoan lanean, arrantzan, eta esialdiare itsasoan pasatzen zuen, gerora egia da, hegoaldera joango zela bizitzera, baina San Francisco lanean hasi zenean, aisialdia itsasoan ematen zuen, surf egiten. 30ko hamarkada bukaeran erabe zela hasi zen, oso goiz hasi zen surf egiten. Egia da bainu jantzi soil bat eramaten zuela soinean, eta ozeano bareko urotzak pasatzen zuen urte osoan. Como el agua del río, oh caliente, como el mar de la fuente, tibio, tibio, como un beso que calla y se enciende, si es que acaso le quiere ser un farolito y encender tu luz, para encender tu luz, hasta que quieras tú. Otza, zer da otza? Otza nik esango nuke igual hemengo urak, osea ez, Kaliforniako kostaldekoak eta... Bai, ez, antzera. Bai. Bueno, hemen neguan egia da, bai.
hotza dago ura. Eta udan ere, esan nahi dut, ez, rolatuen zai, ez, hor uretan, eserita, tabla gainean eserita, denbora asko pasatzen dezunean, Bai, lehen komentatzen genuena, ez dakit ura den edo haizea den, ozten zaituena, edo bien... Bai, baina, bueno, geldirik, ez, askotan denbora asko pasa behar dezula, eta horrek beharrezkoa edo bintzat, eskertzekoa egiten du lako traje bat. Eta zegintzun? Esan dugu, San Franciscotik hegoaldera mugitu zela, 80 bat milatara, hegoaldera, Santa Cruzera. Hor, urak ez, eguraldia berez klima epetxeagoa zelako, olatuak ere hobeak, baina hala ere, etzen nahikoa, hori ez, gustora egoteko, eta bere alasi zen, uretan bero mantentzeko zerbait asmatzeko aleginetan, eta hasieran PVC egindako jantzia asmatu zuen. Imaginatzen dut oso eroso etzela izango. Imaginatzen plastiko zurrun batekin hor. Tubo bat hartuta bezala, ezin hanka bat ere mugitu. Bai. Baina gero, handi gutxira hegazkin bat hartu zuen, eta hegaldian zegoela DC3 hegazkina zen, eta eserlekuak tapizatzeko neopreno izeneko materiala erabilizutela ikusi zuen, eta material horrekin experimentatzen hasi zen, eta hala, neoprenozko jantzia sortu, eta pixkanaka hobetzen juntzen. Pentsatzen dut orduan sortu zuenak ere orain erabiltzen ditugunekin. Orain ere egia da kalitatearen arabera asko aldatzen dela. Segun zen neopreno jazten duzun robot bat, dirudizu hor ezin mugituta, eta gero badaude ondo ordaindutakoak beste mugimendu bat ematen dizutenak. Eta segurazki beste berotasun bat ere bai, eta horrez urpoltsak sortzea ere ez, saiesten duena. Uretara sartu eta globo bat bihurtzea. Hori da. Kontua da gainera, ordura arte surf dendak nolabaitekoak bazeude, baino bakarrik tablak oholak saltzen zituzten, eta 52an, hondikan San Francisco zela, Jack O'Neillek O'Neill Surf Shop izenekoa zabaldu zuen, eta oholez gain hasi zen parafina ere saltzen, zu badakizu zertarako behar den parafina. Bai, nahi bazu esplikatu, Zu zera ditua. Labur esan da, ez irristatzeko. Hori da. Tablari ematen zaio, hola, gauza txuri, tiza txuri batekin igurtzea bezala, gero ez irristatzeko, eta hankak eta eskuak hobeto gelditzeko, eta naiz eta batzuetan alperri den. Zure kasuan ez? Ez nire kasuan ez. Ni beti jartzen nahi zutik, nahi dudan momentuan. Eta horrez gainere, berak asmatutako neoprenozko jantzi horiek ere salgai jantzi zituen. Ingurukoek egia esan ez zuten esperantza hundirik, ez? Kontzeptu horrek arrakasta izango zuenik, baina azkenean O'Neillek surf denda modernoa sortu zuen eta surf munduko imperio nagusietako bat abiatu zuen horrela, ez? Urrengo hamarkadan, 1960ko hamarkadan surfrak loraldia izan zuen, eta jaken negozioak ere bai. Neoprenozko jantziari hobekuntza batzuk egin zizkion, nailon geruza bat erantzizion, errezago jantzi eta erantzeko, eta iruditzen zait oso asmakizun, oso hobekuntza hona izan zela, eta agian nailon gehiago ere beharko lukela, zen idakaten esperientzia mintzat, batez ere trajea estu baldin badaukazu, eta horrela izan behar du, botxak, ez? Ura ez sartzeko. Bai. Eta sartzea ez dakit, baina nire ateratzea kostatzen ditzaia. Dana nire pistak ematen ari zara, baina ni hemen berria naiz, eta zure pista bat emateko ni surfa, baina zuke ere baduzu iragan eskutu bat. Iragan eskutu pijo donostiar xamar bat. Windsurf egiten nuen. Windsurf egiten nuen. Bai, eta gainera, nire palmaresak ez du nire maila adierazten, ze ez nintzen oso ona, baina 94an garai haietan. Bai, Euskal Autonomia Erkidegoko windsurf txapelketa irabazi. Benetan. Baina hori beste historia bada. Beste kapitulo bat. Bai, ez nuen berezi. Bakarrik hori izango dut, ez nuen saria merezi. Zenbat aurkeztu zineten? Ez gian gutxi. Baina maila, urrengo bateak utziko dugu hori. Baina egia da, nik uste kirol gehiago, ariketa gehiago, fisiko gehiago egiten nuela trajean sartzen eta ateratzen, kirola berat praktikatzen baino. Kontua da hori, nahi lola erantzizion, danok eskertu genion, eta, nigondik arentzen jai orduan, baina. Eta baita ere beste elementu interesgarri bat, da atzean lokarri baten bidez isten zen kremailera.
Hau da, horrela ez duzu beste inori, ez? Eskatu beharrik. Orain evoluzionatu dute, ez? Bakizu, ez? Honenak dira kremailera aurrean dutenak. Txarrenak dira atzean kremailera dutenak, ura gehiago sartzen zaizulako, baina burutik sartzen duzu, neoprenoa atzetik aurrera, eta aurrean isten dena, gehiago pagatzen da, eta hoia dira honenak. Ni atzean geratu nahi zortan ere, kremailera bezala. Vale. Irurogeita maikan, 1971 garren urtean, jaken semeak Pat O'Neillek beste asmakizun bat sartu zuen, inglesez lix esate zaio, gazteleraz invento, ezakit euskeraz nola esaten dio zuen. Horixe esan behar nizun, igual surfean ikasi duan gauzari politena, da euskeraz inventuari nola esaten zaion. Nola? Ezakizu? Ez. Txikota. Txikota. Vale. Oso polita da. Bai. Egia esan, invento zenek jarri zion. Inventu bati, invento izena. Inventatzeko kapazitate gutxi zeukan. Bai, ez? Etzen, txikota. Hori polita. Bai, oso ondo. Txikota asmatu zuen, eta hori, badakizue, orkatila eta ogola lotzen dituen lokarria da, eta oso praktikoa da, ez? Horrela, eta olak ez dizu, ez? Ogolak ez dizu alde egiten, eta ez dizu igerian. Bastante logikoa. Bai, baina asmatu arte, norbaitek asmatu arte, gauzoiek, ez? Ja, egia da, bai. Baina asmakizunen hori ere probatu egin bertzen, ez? Eta hori asmatu eta gutxira, aitak, Jack O'Neillek istripoa izan zuen, lokarri horrekin, txikotarekin, eta ezkerreko begia galdu zuen. Horrelako, olatu batekin gonau, trajizikin duidot, hobeto, tabli soltaten badot, bueltaka, norabidea galduta, zerueto patu nahian, hau bai izan dara kriston mareja dire. Bai, eta gainera, Jack O'Neill jartzen baduzue interneten edo, argazkia bilatzen baldin baduzue, topatuko duzue bere argazkia pirata zar bat ematen du, hile luze eta bizar luze, eta partxea begian. Bai? Bai, txikotarekin galdu zuen, eta partxea begian zeraman. Bai. Kontua da, hurrengo hamarkadan, 1980ko hamarkadan, O'Neill hasi zen erropa ekoizten, eta negozioare Europara zabaldu zen, 85ean semeek hartu zuten enpresa, ez? Eta hori, Jackek 52an San Franciscoko garaje batean zabaldutako negozio txiki hura, naziorteko ia imperio bat, ez? Bihurtu zen. Eta gainera badago datu bat, da surf shop izena, kontzeptua, berak lortu zituen eskubideak, berak asmatu zuen kontzeptu hori, eta berak zauzkan eskubidea, eta beraz, izendapen hori erabiltzen zuten enpresa handi, naiz denda txikiek, hori erabilizkero, berak, Jack O'Neillek zeukan horiek auzipetzeko aukera. Kontua da, ez zuela horren leginik egin, hau da. Jatorra zen. Ez da jatorra zen edo, ez izaion importa nik uste dut, ez? Ja, 80ko hamarkadatik aurrea negozio albo batera utzi zuen, eta hasi zen hori ingurumenari lotutako hainbat proiektu, ez? Sortzen eta bultzatzen, eta gero bera disleksikoa zen, eta haur disleksikoentzako eskola bat ere sortu zuen, aina itsasontzi batean. Bai? Bai, disleksia eta itsasoa ere lotu zituen. Berak dena itsasoarekin lotuta. Eta hori, hilartean, dela gutxi hiltzen, 2017an 84 urte zituela, eta hilartean, hori, Santarkuzeko hondartzan erositako, esan dugu, 59an erositako etxe hortan bizi izan zen, eta azkenian haren helburua esan bezala, ez da milioika eta milioika dolar fakturatzea, eta bere saldi bat esango dut, ez da oso elegantea berez, baina nire asmo bakarra gustukoen dudana barrabilak izoztu gabe egitea zen. Eta hasik beti izaten du bukatzeko zerbait, baina nik esaldi horri ez dakit ezer gehiago gehitzerik dagoen. Osea, enmarkatzeko moduko esaldi ditzen zait. Bai, hori da. Osea, nire asmo bakarrak gustuko nuena barrabilak izoztu gabe egitea zen. Hori, bilatu behar dugu bertsio bat bai, beste organo batzuk ere matxiruloa izateko. Baina beste organo batzuk ere kontzeptua ona da. Ez izoztea ere importantea da. Baina, azkenean hori da. Barrabilak edo beste organo eta gorputzadar batzuk ez izozteko
aukera emantzigula, ez? Eta, hori, nagusiki kirolak, ez? Uretako kirolak, nahi degunean, ez? Bai garaian, bai temperaturan egiteko aukera emantzigula. Oztu gabe ibili. Barrabilak eta ez direnak. Eta ez direnak. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.